Berriro hasi beharko dugu, berriro gozatu kantuz, baina gaia da garrantzitsua, aritu gaitezen kontuz. Aritu dira hemen ondotik, ez dagoen bat oroituz. Jardun gaitezen doinu goxoan, benita bera aipatu. Ene benita, ene benita, iritsi zara onaino, hau bezalako markak gutxitan, entzun nituen gaur daño. Hortxe zabiltza alabarekin, kexatzeke egun daño. Aitor Gubiok ezkara helduko, eunta bi urteraino. Eunda bi urte dauzka benitak, ta dago gehiagorako. Gure zorion ta animorik, behintzat etzaio faltako. Kontatu jozu gaurko afaria, gozatu dezala babo. Eunda bi urteko irrifarre bat, arribitsi bat delako. Irribarrea izaten denez, bihotzaren salatari, espainertzean izan dezala, zintzilik da zelatari. Naizta adina adina denta, asko izan euntabi. Eskerrak eman behar zaizkio, brinkolako aizeari. Aize garbia birika eta bere bizinaia betez, eunda bi urtez iraundu eta jarraitzeko borondatez. Orain bazoa zamaren gana, gugatik lasai joan zaitez, baina ez zaitez esku utxi joan, bi musu eman gure parte. Beraz bazoa zamaren gana, bazoaz xantiamen baten, bihar goizean izango dira nahiko kontuta azalpen. Saiatu zaitez gure partetik bi musu goxo ematen, eta zuk berriz jarraitu zazu letxe txarrori izaten. Bai, bai, hola, ya, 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 ya,
Bueno, gustora joan da behintzatan ere ala nago. Baina pentsatu dedan gauza bat aztu baino lehenago. Eskubialdean horrari dira batzuk trago eta trago. Basoan zenbata izotz gehiago orduan ta beroago. Basotan meta, meta egin badute izotz edo jela. Martxa honetan berotu zaie aurpegia eta sabela. Hori da hori euskal arraza, hori da euskola bela. Baina enekien batzokietan erregin zitekela. Erreziteken ez genekien legearen arabera, baina egin dugu erantzun hori hemen jasotzeko era. Berez kanpora joan behar da orain gora, orain bera. Baina kanpoan hotz dagonean barruan ere libre da. Beraz barruan libre da orain ta ala dira jarduten. Erre eta erre gu bitartean gure berso eta burupen. Ea basoek jela burtuta, tragoa edaten duten. Eta Mirenek hor jarraitzen du atxapari erakiten. Biletra ez ditu ondo jarriko, baina haupa Miren haupa. Ez errez daukat bere basotik edaten dunaren aurka. Baina beltzeko hango neskak ni guzti zarritutan nauka. Nahikoa edan dut esaten zuen basoa eskutan atuta. Eta aurreko dun neskatoakin, ze gogota, ze interes. Egoera aukertatu zaigu Aitorrek zioen legez. Bihar goizean buruko minez esango du berez berez. Ez dut sekula gehiago edango, baina gutxio ere. Bat izaten da okertzen dena beti edo gehienean. Eta neskato ironiak inzioten aldamenean. Ilea zeukan lehenago aske lasaiago zegonean. Nunbait mototxa eiken du beti desmelena zegonean.
eskatu. Orain bastante arraro, ez dut gehiago edango esan, ta egiten zendun trago. Desmelenatu eta mototxa inoiz baino lotuago. Antiajuak ere dauzkazun, gero zeta aurreago. Antiajuak aurrean jarrita nola eusten diezu. Un, dos, tres, eko azapalaien berdina zaudezu. Ta metxeroa makurtu eta nola piztu dezakezu. Aizu horrela saiatu ezkero sudurra erreko dezu. Tantiajuak hortxe dijoaz aurrera eta aurrera. Naizta mototxa egoki bilduta ala egin baizera. Segi ezazu zure bidean, ola zorion txuzera. Baina etzera inoiz helduko zu eundabi urre. Justo aurpegia jarri diguzu, latzak botan ditugunak. Nunbait grazirik ez dizu egiten sustraitan ere jardunak. Taldamenetik besteak barre zure adiskide kutxunak. Horrelakotan ikusten da baize onak diren lagunak. Ingurukoak denak parrezka daude zer remedio. Bere ondoan ordea mutil bat dago oso serio. Eskuaz ola egiten duna, gorrituta ta rubio. Bera omen da Beasaineko Leonardo DiCaprio. Zube zela genero niere konturatu naiz lehenago. Inor begira eduki gabe ez dut arterik igaro. Baina ilea rubioa eta masaia gorri zeharo. Ez dakit berak dakien baina nazional xamar. Indarra dauka aurrekaldean ta indarra bizkarrean. Pose jatorra ez dabilena inorekin liskarrean. Kolore ona planta guapoa, pose eder xamarrean. Horrek gehiena disfrutatzen du ispilua. Pose eder
tipo guapoa, lore saltzaile ondra du. Alere sustrai esan dezuna, ondo iruditu zaigu. Eta pixka bat arrotu eginda hortaz ohartu geragu. Badakizu da zure erruan gaur lo egiten ez badu. Lasai etzaizu ezer pasako, ez da izan zure kalteko. Segi ezazu horren atleta, horren guapo hain perfekto. Joan gimnasiora eta baliatu pesa batzuk egiteko. Kampainan beti behar da norbait azafato izateko. Azafato izendatuta ez dezu egin alperrik. Orain honita besteari hitz etzaio falta eskerrik. Alere bere bizkak zabalak, zeo zer behar du txarrik. Honen atzean oi jarri ezkero ez du pankarta beharik. Atxeden ardezala bat don perfektoak, denak ez direlako bere antzekoak. Aipatu behar ditugu gaur gainontzekoak. Ni nervioso jartzen hau zure atzen. Eta guztiko tigrea ez da bintzatarri ibiliko. Nervioso jarri zera ederki mutiko, bera seguru ez dala nervioso jarriko. Bera seguru ez dala nervioso jarriko. Nahikoa indarta nahiko botere, errespetatzen ditu jainko eta lege. Hau da geltza leona, fina ala afede, ikurriña jartzen du mozkortzeko ere. Ikurriña jartzen dena zaparik horrelako xea, gero nahi gabe bota kartelak tazea, horri esaten zaio papera galtzea. Horri esaten zaio papera galtzea. Irudionek dirudi zientzifikzioa, papelak galduz dabil gure sozioa.
Parlamentuan eten behar da sesioa, hor batera gobernu ta oposizioa. Hor batera gobernu ta oposizioa. Ez dakik pozik edo dagoen urduri, alako parre txiki gaizto bat isuri, belarrira marmar bat eltzen zeigu guri, atze hortan urtsintxa dago ladirudi, atze hortan urtsintxa dago ladirudi. Ja, erdi barrez dabil gure fiera, Mirenek botatzeko diotxo gainera, ez dezala ezer bota, keba, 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 ez du honik botako hemendik aurrera, ez du honik botako hemendik aurrera. Ez hortan hasten bada orduan akabo, orroea ta otsa aukera nahiago, tigrea deitzen dute esan den lehenago, lehoia zergatik ez begista, lehoia zergatik ez begista dago. Diferentzia antzeman nahiean behasain, ez dakit izango den horretarako lain, lehen tigrea genuen ez izenan ordain, katakumera ere ez da eltzen orain, katakumera. Horra hanka sartzea hiru lau pasotan, gure mingainak sartzen gaitu arazotan, katakumea ez dela zenion bersotan, eltzen den jakiteko hartzazu besotan. Hori geroko utzi behar dut bazpare, Aitor ezkerraldean beste batzuk daude, gure bersoak aitzen hortxe parez pare, ta euskera zitz bakar bat entenditu gabe. Euskera zitz bakar bat entenditu gabe. Aize kontraste izaten ditugun bizitzan, guk ikusi ditugu normala bailitzan, berdin daude isilik ta elkarren gixan, hauek saioan eta santuak elizan, hauek saioan eta santuak elizan. Ez dute entenditzen, hizkuntza argi da,
ala ere isilik dauzkaguta tira. Tradukzioa esanez goxo belarrira. Naio nuke guztiak horrela balira. Naio nuke guztiak horrela balira. Gukanturako pronto zuek bertso goxe, ta hauek aguantatzen ze planta ze pose. Igualetzaio arrotz bihurtuko hoxe, Mexiko nere bada antzeko ze oze. Mexiko nere bada antzeko ze oze. Zenolako doaiak, ai mexikarrenak, datu honek merezi ditu azalpenak. Hoiek dira gutxien euskeaz dakitenak, ta hoiek dira gutxien edaten dutenak. Ta hoiek dira gutxien edaten dutenak. Horrela egon beharra ez alda tristea, gehiago eskatzera ezin iristea. Zuek nahi badezute edaten hastea, altxa basoa eta esan ekarri bestea. Altxa basoa eta esan ekarri bestea. Erota! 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 Eta besteak eskuak jaso derrepente. Horrelako xea da hainbat euskal jente. Kuba librea edanez dabiltza dexente. Baino tekila ere edango lukete. Baino tekila ere edango lukete. Afizioa bada Kuba librerako, ginkasa bada.